Bueno, taldea oso ondo dago, konfiantza askorekin, eta horrela jarraitu nahi dugu hurrengo partiduetan. Sailkapenan goian ikustea denontzat oso ona da. Helburu printzipala bakoitzak indibidualki hobetzea da, baina zu esaten duzun bezala, sailkapenan ondo ikustea pozik gaude. Partidu oso zaila, beraiek oso ondo jokatzen dute, baina han joango gara 3 puntuak ateratzea, eta nik uste dut aterako ditugula. Oso pozik kontratua berritzagatik, Erreala nire taldea izan da betidanik, txikitatik hemen etorri nintzen, eta lehenengo entrenamendutik hemen egon naiz, eta oso pozik nago.